Batzu hasi ginen hemen montaje guzti hau egiten eta bar, eta auzolanaren bitartez eta ja dena prez daukagu, gaur hasi gera jaiekin, eta urten gainera jai batzordeak 10 urte egiten ditu, eta, bueno, ba, gogo hondikin, eta... Gaur hasteia Karmengo pozuko jaiak, ikandea hasi izango behar, aurten izango behar 6 egun, aurtek urte iluzena izangoa jaietan. Gero gaur ere badago aur danborra da, 6:30. Gero gauean basurako arrantzaren omenez ekitalditxo bat egingo da. Eta, bueno, ba, beti adin guztientzako eta gustu guztientzako gauza prestatzen saiatzen gera bentsat. Gero txupinatza da gaur gauean, ere zintzizkoa dago, berbena, bueno, berbena egun lagungo da. Aste buruan gaina trake, txarri jendea gila betorriko bat hori. Eta, bueno, ba, egun osoan zehar, daude ekintzak, daude euskal dantza, daude sardinadak, txosna beti dago hor, musika, eta autoan zehar bako zehar. Gaur goizean ere egonda umentzako kukaina, urteetan eta urteetan zehar beti historikoki hemen egin den joku bat da, eta bueno, egia esan, kriston jendetza eta egoten da begira oso ikusgarria delako, eta jendeak ba hori, parte hartzeko gogokin eta oso ondo pasatzen delako. Ba, bueno, gaur biztan da lehenengo urtea, kukainan parte hartu ezela, eta bueno, ba, irabaztera etorren naiz, eta konfiantzarekin lortu dut, ez? Gora Karmengo jaia!